Etxe adimenduna, konforterako diseinaturiko etxea. Ekoetxe, ametsa betetzen laguntzen dizugu. Kaixo arratzaldeon hementxen txorienetik, baina txorieneko parriatik hementxen epelian bituk, gaur egualdi hotza eta gu hemen zutan, hementxen parrilean berotzen. Elegante gauz. Elegante gauz, hori da. Gogoratu guztioi, hemen gaurko honetan bizkaitarrakin nagoela, eta dator foru batikan. Baserri maiteatik. Baserri maitea, ze jatetxe polita. Bai, oso polita. Hori da. Gaurko lehen da biziko platera zein izango da? Eingo guz lebatzan kokotxa batzuk, eta aguakate binagreta bategaz. Binagreta bategaz, hori da. Atzo, gogoratu, ontsuak, angulak, eta gaur ere legaz kokotxak. Hauek finetik finea dabiltzazte gure bizkaitarra hauek. Hori da. Baserri maitea foruan, hortzen Urdabaien gainean. Bai, dana ikusten da. Hori da. Hasiera sukaldea, ez da? Bai. Ai, bazen marrura. Venga, bai. Pasa zu. Hori da. Zuzenean, legazko kotxak. Hemen ditugu legazko kotxak, fresko-freskoak, ez da? Bai. Hori da. Lanien hasi baino lehenotio, osagaiak esango izkizuet. Legazko kotxak, aguakatea, limoia, esne gaina eta oliba olioa. Lanean azteko prest? Bai. A ber, geuren goguz lebatzko kotxak. Hori da. Lebatzko kotxak, amendeko guz makaion kokotxak bai. Hori da, bai. Desberdintasune ikusteko, bai. Mm-hmm. Lebatzko kotxak fina bati ez, makaion. Bai. Bai, gertzen diez, bitxo zurbisa bati ez, buelti mokeran, da minebe, hemen, minen punti eukitzen dabe, da lebatzanak eukitzen dau ilune. Da makaiabanak eukitzen dau zurritxu hau. Hori da, bai. Da gane haunek izaten diez basto hauak eta izaten diez, genialien izaten diez handizia hauek, bai. Handizia hau, bai, lodillo eta horrela, ez da? Lebatzanak fintxo bat diez. Eta oingo gune da, lebatzanak garbitxu. Pixka garbitu den. Bai, honek puntek eta danak endun gutxaguz, eiteko. Bai. Batzutan hemen ez urtsiki bat egitzen du, kasuetan ez dakai, baina hori kendu. Honen nahiko garbi dauz, genialien gehiago bekatzen da bide. Da bria zurre, bai. Hori da. Batzu mine bekentzitzu je, baina guk txitzitzago. Zuek ez, zuek. Gelatin asko dekorrek minek eta gero pilpileiteko orduen, gero ligaitzen dugu, bai. Hori da, beak soltatzen dugu arrazi guztia eta gero arraxo, ligatzeko orduan arraxo. Bai. Hori da. Bueno. Zerki da. Azuk ikasketak? Ikasketak genituen lehioan. Lehioan. Oin dala urte pilo bat. Urte pilo bat. Bueno, baina aktibo jarraitzen du, Iaz, hemen izan zian bertako ikasleak eta maila honeko ikasleak, Bueno, nigaz ibenak ikasi, gehienak, ja ez diez sukaldarik. Sukaldariak ez dira, ez da? Hiru lau edo gelditzen gara. Bai, Beste guztiek, beste bihar batzu topetu iez. Bueno, ez que askotan, barkatu, segi. Honek garbitute dauz, da, oingo gune da, igual lehenengo binagreti aguakatea. Hori da. Osondo, abek? Honepe erabili eitzen dugu, aprobetxeiten dugu. Bai, gaurko honetan ez ditu erabiliko. Gure jatetxean. Bai, gero jekordetzen jun eta gero pilpile egiteko. Eitzen dugu, bai. Arki. Ez da botaten, ez ez da? Ez. Horain nengo dugune da binagretie, aguakatina. Hori, arki ba. Horretarako termomise biu. Hori da, aguakatek zabaldu, mamila atera, ez da? Bai. Erdiko zurra kendu. Koiaratxu bategaz joaten aportzen dugu, gero atateko. Entzun prozertxu batea. Nezten ezko honea guztu? Hori da. Limoio ezuten dugu, ustantzien baltzitu egin da, eta gane aprobetxe egin dugu, hori... Bizitasun bizkate ematen baita ere, baina gero mantentzen du bazeituan ez beltz jartzia, ez da? Oksidatzia, zaten hona. Bai. Hori da. Erki ba. Bale, joango gara igual termomisa aldera. Hori da, eta esne gaina baita ere? Bai, honek. Hiru erekin, listo.
baita ere txikitu bakarrik ganez, temperatura emango diozu, o hotzian? Hotzian. Hori da. Atzo gogoratzen naiz, ontxuen saltza egin genunean, ura berotu egin. Bai, hau vinagre eta hotza da. Hori da, hotza da. Orduan temperaturia da. Limoie. Hori da, pixkat. Hori da. Eta esne gaina. Botako zago bai, igual, ura purtsu bet. Bai, hori da. Bueno, kasantuan zuke karrezu, arraiz alda pixkat, ezta? Haulan, esne gaina botak eran, igual, montaengo da. Bale, tonek moztu egiten dio. Bai. Hori da. Karo, esne gaina bakarri bota ezkio, arrotu, hori da. Tonekin egiten dio pixkat likido gehiokin, krema modura jarri. Hori. Arti ba. Vale. Segun. Da, purke itxiko gu, krema bat ingo da. Bale, Bitartean nahi zu bezaz zerbait egin hau martxan itzita? Bai, gure bazu, engo guzko kotxa, joango gara abrazara eta bertan engo guz. Hori engo dugu, bai. Muy bien. Habe, kartu, han badegu olilua, gatzare bai. Bai, badeko dena. Ezarrezau bihar. Guazen ma, berta. Horrek, makaia banak hori itxi dugu zena, bardin egilek. Berdin, hori da, bai. Bai, gehien bat, gaur ekarri dezu baita ere, aukeran, bilak aldamenian jarri ezkeo, azkarona baritzen da. Bai. Bueno, orain, engo guz, azalen mandatik bakarrik. Bale. Orden, eta gutxa gio gutza. Bai, gatza bota. Gatza alde batetik bakarrik, Bai, hori da. Eta gero, hori zu pixka bat. Bai. Bota botxu. Hemen berton? Bai. Listo, hori pixka gozatu. Eta gero, bertara be bai. Bertare bai. Prozesu fuerte dauela. Bai. Orduen, engo gunera, bakarrik, alderdi batetik amar. Ze motel bat dauzue edo sarten ez dauen bero ganera inkeo itzen dizartzen dira. Da gero ez dau no gataterik. Zapeatu iten diela? Bai, inkeo itzen diz. Hori da. Zu izate zea Gernika ingururtakoa? Bai, ni haien gizarra naz, baserrikue. Baserrikoa? Nira itzetan baserrikuak izan diez bize. Eta ego zemia kozinero. Baratza eta batez? Eta ama, kozinero izan nahi dut, ezta? Ez, eraben esan hori. Beste historieta. Beste historieta. Honek atateko leku be. Bai, hoxen. Hementxe, nik honela eltzeko izut? Bai. Eta gero hemen, hengo gu, bertan brazan, baina pilpil moduko bat. Hengo gu zoin, astiro. Bale. Da itxiko guz, erdi gordinik. Hengo gu alde batetik. Eta orain. Ara, bere berotazunien hementxe baitare, hortzen plaka jarri, eta azpitikan hartzen du bere berotasuna. Bota hori joa portxua duz ez. Dotore, Da orain, joango gara, mugitzen, ligatzen. hemen trapua. Nuko badekot baina. Bai. Bai, nia jengi zarranaz. Eta herri txiki bat, zenien, ezkerik ez nuen izautzen. Gerniken onduen, kilometro bi edo dauz. Bai. Oso txiki izango da, zenbat biztanle? 300 edo, 350 edo lako mat. Bai, beira. Eta oan bizinu bizitza? Noen bizinaz, Bermion. Nire Andria Bermiotarra da. Bermiotarra, eta klaro, Andria Bermiotarra da, bizitzeare Bermiotarra. Bai. Bermiotarrak, bai, de karakter esaten da horietako dira. Bai. Jende ona, baina? Bai, eurek euseteko jesu, bai. Hori da. Bueno, mendikanan bialdu jesu, eskubinak, Bai, ikuste zuzelan duan, astiro. Bai. Nik eukiko izuta? Bai. Eta hoxe pixkanaka izan ligatzen. Bueno, genialien eitzen dugu, ez dugu ikuiten hainbeste asti haulan... Banan hola egiteko. Claro, pentsatu jatetxe ondire da, kasi bezuek? Bai, badeko, bai. Bueno, jatetxe beneat ezan kapazidade ondikoa. Bai. Monten dugu, eskuntza bi, tranquil. Bai. Jantoki bidako, osea... Bi komedoretan. Komedori bideko guz.
bata kabitzen ez 240 edo 220 edo lakon bat. Kanpote ditu, ez du, maten nahi ondila, Bai, badan, ditu, zean hormak eta mobitzen dira, da... Hori gaina, baserri dala esan duzue, 200 urte bat dituela, eta zuek, oandigan ere, hormak mobitzen dituzue. Hormak mobidu iten diaz, gurpileteko ez azpixen. Bai. Eta, bueno, hau listo dago platatzeko. Listo, barura? Bai. Pues ema. Hoxen pixkatxu bet dut gotzagoie, gero, eiteko saltzie. Hortxe dutu. Bai. Goxo. Ikustezu ganera brasa guztua euko hiela, hone. Zaborea zaitu eratzen du, bai, hori da. Bai. Brasa ditzen dugu, ni genialien egoten az brasien. Gehien bat, parrillero. Parrillero. Daguteko parrille jantokizien, bertan komedorien jenti. Jende ikusteko moduan, Abeira. Orduen, da nitzen dugu. Argazki jametxin jarriko dugu aldamenean, eta ikusiko dugu bere lantokian jatetxe dela, baina parrillerua tantzen dakala, komedorian. Han etorten dizanak, argazkiak ataten da holan. Bai. Okeliet ikusten da benienan parrillen mintxe. Baina parrillakin eta baita ere parrilleruakin, ez da? Argazkia kompleto, ez da? Baina pentsate dut okelia haitxik eta izan da. Bai, ni haitxik ez da. Bueno, hemen gauze abotxu bete hau ligatzen. Da orain, emingo enplataen gugu, emingo ulelengo aguakatien vinagretatxu. Ea nola dikoan, hori da bai. Ea, jemetatu egin da egun dola. Bai. Hori da, nena, teza, zubizket ikusteko, kolorie polita, Bai. Da gero guztu desberdina emotetzo, da haulan naste raro bat. Bai. Bertoko kotxak eta... Aguakatekin naztuta, ez da? Bai, gupi badeko aguakate arbola bat, Bertatik, bai, temporadietan nien. Bertatik jasatzen duzu. Bai. Orduen nengugu... Bai. Marra bat? Marra bat. Kokotxagan nien emintzeko. Bai. Gene fatxu bet. Haulan adornutzen. Claro, marrakin bezala saborea pixka bakarrikan hartzen da. Horrela pixka gehiago jarri eta listo. Bai, udamenak gehiago hartun. Haulan hileran emingo guz, igual tanak ez guz emingoz, igual... Zola esen pixka. Lartxo izango dizta. Jo, guztia jango ditugu. Baina platera polita gelditzeko gorixen. Bostalekin, ondo. Ola gualekin, hola esen konforme, ez da? Bai, orain... Amaitzeko platera? Amaitzeko platera, saltzi hartu bigu, baina... Kutxari txiki batekin hemen txen. Honekin ondo? Bai. Ligengo apurtxu bet. Hori da. Hori da, eta gainetik nola iso gota. Eta bi sensazio, bere pilpila eta gero aguakatiekin egindako krema. Bai, Dotoria, hausen, nola isen, ez da? Apaintzeko platera, apaintzeko... Ekar duguz germina batzuk, kipulienak. Kipulien germinatuak. Eta gero, kolorea... Apaintzeko eta gero baita jateko ere, bai. Jateko bai. Da, kolorea purtsu bete moteko, bai, jateko da dena. Hori da. Eta pipera utza. Bai, kolori moteko. Platera oso fina eta dotoria. Bai. Kombinak eta bere pilpilarekin eta gero aguakatien saltzakin, desiatzen hau daztatzeko. Bueno. Bagatoz. Gure xeparen azken ukituak, legazko kotxak garbitu. Aguakateari mamia atera. Aguakatea, limoizukua, esnegaina eta arrain zaldarekin saltza egin. Legazko kotxak parrillan egin gatza eta oliba olioaz. Legazko kotxak ligatu. Osagai guztiak platereratu eta aurkeztu. Tres, tastatzeko, Jon. Probatu. A ber. Ya se urten da bien. Bai. Ipen ondo ligatu eta dabe, ez da? Hor ondo mantzentzen da. Bide saltzan. Aguakatea pixket ikutuko jote mentxe nola jarri. Berezitasun hau du. Bai, kokotxak ezautzen ditugu bezala bere pilpilakin, baina parrilan inda, eta horrek ematen du ikutu. Bai, daude inda, baina badaka punto gordin hori guztoko betena. Eta aguakatekin egiten da, kombinek eta polita, Osa polita eta goxua. Hori da, primerakoa daude, desberdina.
Hori, askotan ausartak izan behar dugu, betiko ikutuarekin, baina gero olako saltza, hotzian, gaino hotza eta epelakin. Ez que egiten dugu zen geuse guztizek hablako tiziez. Olako ez da? Geure sukaldaria Euskal Herrikoa, eta gero olako... Baina gero beste toketxu bet. Hori da. Primerakoak. Hori da, gaurko lehen da biziko platera, finaskua. Posten da guztu baiatxo. Hori da, eta bigarrengo plateran zer egingo duzu? Egingo gu txuleta bat. Txuleta egingo aldeu? Bai, txuleta bat. Hori da, txuleta egin behar da. Eta horretarako, zuek hor egona di, eta gu berehala, bagatoz. Gaurko bigarrengo platera egiteko, etxeko nagusi etorri zaigu, ezta? Berriro, hori da, atzo izan zen bertan. Atzo zen eta gaur hemen dago berriro. Hori da, zerratik txuleta harbat inberdeulako, eta berak nahi diolako eman bere ikutua. Tokia, ezta? Parrilla prest dakau, bizi-bizi. Hori da, eta Jon, zuk zer egingo duzu? Nik bitartien naulan tartar, kroketa, albondiga, naste bat. Gauza berezi bat, ezta? Bai. Hori da. Bai, hori be, brazara. Brazara, bilak brazara, hori da. Orduan, nondik ganaziko beha, zu prestatuko duzu brazara eramateko, nondik ganaziko beha? Bai, nik uste dut, hasiko garen, lehenko jonek aziko da piketzen okela, Engo de holako albondiga izatea lez, da txuletaren falda esaten dana. Eta zatitxu, eta gero engo dugu holako kombinazio bat foarekin, ongoarekin, arrutzearekin. Eta hori kroketatu engo dugu zeragaz hori bazariko hierrekin. Eta brazan amaituko dugu. Guzti hori dana egiteko, lehen da bizi osagaiak esango izkizuet. Txale gala, ontxoak, eskatagatza, gatz lodia, lima, piper hautza, piper beltza, txuleta, arrauz gorringoa, baserriko ogi xehetua, foa eta piper gorriak. Hori da, eta guan egizea ebakitzen, txale gala, ezta? Bai, horretara da, zatitxuten da. Hori da. Zati txiki-txikituta. Eta gero hengo dugu kombinazioa gatzarekin, foarekin, onguarekin, arrutzerekin eta limoi pizkabaterekin. Hola, ikusten nahi zenez, naiz da geho parrilan bukatu, eunen funtzioa dela pixkat erdi gordinik, tartar... Bai, dator, tartar beti izten da hori gordine, eta guk iten dugu parrilan, eta eten dana da, askotan guk eskauntzak egiten dugu asko, solomio puntak asko gelditzen dire, ez egiten dugu solomioana eskontzatarako onena, eta orduen horrek azpunterekin eta horregaz guztiek egiten du honek kombinazioak eta honek kombinazio bereziak eta dire zoragarriaz, okela da beste modukoa, baina beste preparazioa. Hori, beste puntu bat ezaten dana, hori, eta beste irtera bat emateko, eta gero gordin ez izateatik ondo bildu, eta gero iskinak... Berotu, temperatura hartu parila. Temperatura txue. Hombre, tartara nik uste dute jente guztiek, ez, baina jente asko kartzen dugu pegabadarik ez da. Baina hau da beste moduet, txuleta beti kanpoko mandatei duie egin da, eta barrutik bakarrik gutxien da, bero bakarrik, onerekin bardin egiten dugu. Osea, egiten dugu pizkatxuek kanpo mandatik eta gero barruti epeltasuna eta ezer txizak, ez da? Eta, bueno... Vale, ahora botako txaguz esan Jon zein duzun. Segitu dugu okelie, botako txagu... Gorringo txubet. Gorringo bat. Honek, osagarri guztien naztako txagu. Hortxen fa zati bat, txikituta. Gero botako txagu... Piper beltza. Hori da. Gatza. Bai. Maldon, eskatagatza, ez da? Bai. Hori da. Asko gustatzen ez Maldona. Ez que ez da horren gaino gazi. Beti gitzitxoago dago eta... Hori da. Botako txagu ondua bebai. Ondua zatitxute. Zati txikitan. Okela moduan. Dana gordinik. Hori da, atzo gututakuak, atzo gerri zenituen baita ere. Bardinek, pare bat gorde, hori da.
Beti gorde behar da zozen, neberat beti ukin bide goze, zautatzen dator jendeak. Ireki frigorifikoa eta tristia da, ez arresto batzia, ez da? Ez bezan, eta gaur zeren mongo dugu. Sobetokin, oferta handiagoa, gu beti ukiten dugu dekogu karta, eta kartatik kanpora dekogu bai oferta beti egunarakoa. Merkatuak emoten dozku, dauz anguleko angule, dekogu... Barbarinak etorri dela, barbarinak. Horretara. Dekogu karta bat, eta edo kartatik kanpora beti dekogu 5-6 plater aparte, ez da? Aparte, eskaintzeko. Bueno, botatzagu piper hautza. Pimentoia, hautza, purtsuet. Eta lima purtsuet. Alan, freskotasune... Freskotasune hori zein zanbentzatzen, bai. Kombinak eta hola, kamotik anbituta pixka erraru ematen du. Bai, gero pentsatzeko freskotasuna ematen dira, freskotasuna eta gero dizapore hori fundizioa hori koktela egiten dana, da zoragarri. Bale, barabin dana nazta bigu. Ondo naztu. Eta bolatxo egin, ez da? Artista, Jon, alkarrekin amazazpurte lanian, Bizi guztia. Bai, zu nagusi hona izango, amazazpurtien alkarrekin marimazza dazta. Linas nagusi zoragarria. Bai, berak esaten dozte egunaro, Bai. Berape bai neuri, Bai. Hori da, Egunon, da tal, da humore honean. Egunon eta zelan familiarekin, eta bierdozu. Humoriena, bueno, beste goze bat, batxutan. Bizer nahi dozu jai, edo horretara. Bai, zuk eskatu lasai, ezatu da zuk eskatu lasai, zuk eskatu, Bueno, ez dugu berbarik ingo, ezta? Ixeldu gara, dozen. Bai, askotan handiak esaten zo, etorri etzera, bai, alan baskari epinten, eta orduen esaten zara, Juan, lasai, familiakin ondo konplitu, eta... Alessia gurekin noten dabe bai, eta Fabian, eta beste kozinotzu bai bada, oza? Alessia atzo izan zen, eta bihar etzi bada, Bueno, egin jogu nazte guztize. Eta orain engo dugune da, formi eman. Formi eman. Botako, no, igual, ez da? Bai, hortxe, bai. Dago giz apurtu dugu zati handizetan. Ez dugu ogi birrin dendatan erosten da bin... zuen inguruko baserriko gizekin. Kutsillo bat dugu. Kutsillo bat. Gu lengo gie eta kafe behiten dugu lengo moduan. Baita ere, Bai, egiten dugu kafe. Baina hori, kafeterakoa ez, espresso eta hola ez? Espresso eta gutxi. Gutxi? Gutxi, galan derrigorrez, baina zatzin bat dela. Baina atxikoriak egin dola? Atxikorik, bai, betiko moduan, bai. Handauz, bazarri dekoz, laurun urte eta handauz betiko gauzek. Betiko gauzak, eta kafea lehenoko modura, ez da? Betiko moduan, bai. Beira. Bueno, kroketie, ende dako. Bai. Bueno. Ointxen geho kanpo eramateko? Bai. Listo. Hola xe. Bai. Urdon honekin, guaz parrilera. Honekin, guazen parrilera, eta joango gara... Baita ere txuletara hartuko zu, ez da? Batera joango gara? Bai, bai. Ba, venga. Bueno, eta hartungo dugu txuleta. Ara, txuleta, Edarra, Hau kilotarri joa bai, Ba, hortxe bueltan dago. Kilotalaren izango da, baina, bueno, kilotarri. Baina, jateko, hiru pertsonarako... Hori da. Ondo... Ba, hiru pertsonare, bai, porque askotan badakizu pasatzen da. Hasieran gauzak, jatia gustatzen eskio baita, ontsuak, bezala kroketak, eta orduan hau hiru lauen artean, ondo. Edo amaitzeko. Amaitzeko, hori da. Amaitzeko geho postrientzako ere beti ziberda, beti tokila, ezta? Etorko da Alessia. Baita ere kengo digu. Alako postre batzuk kengo duzku zora. Hori beste egun batien izango da, ezta? Beste baten bai. Zuek astazkena eta osteguna nola izaten zuen? Bai, klaro, eta berake... Egoaztena eta hauena. Egoena eta barikoa. Hori, egoandikan badia egunak, Bai, Bizkaitan. Bizkaitarrez. Listo, hemen, parrilla prest. Bale. Bueno, atziko gara txuletara ekin, hori entzidako engo da. Hori, bai. Bale. Hemen txiko, gero itxek. Bai. Ondo. Eta zure parrillero, una parrillero onak, bai? Bai, Nola, de premio, nola? Urtaje. Bueno, premio, jenteak esaten dugu, gu beti izan dugu. Parrilleroa ona eta premioak otan ditez asko, ez da? Bai, hori da. Eta beti premioak igual izten rekonozimiento moduan ondo dago, ez da? Ondo dago, bai. Baina ez da esan bier horretara izetiarren, premio okitiarren, zarala edo zarala larregi. Zaria izan zen rekonozimentuagatikan, hori da?
Baina, nun izan zen, nun eman dizu Izan zen Madrid Fusion. Madrid Fusion, bai, egon ziren premios, izan ziren, bueno, parrilla, mariscoak, txiringos de playa, irulagos, eta parrillatan, jurau batek eskatu, elegitu duzkuen guri, parrilla, estatuko parrilla onena garela. Horinak ian, Bizkaian zeunik parrilla onena. Baina, pasan urtean, gu bardin-bardinak izan gizten, eta ton izan dozku galara. Hori da, gustora hartu dezuela zarilla, baina zuek betiko martxan jarraituko dezuela. Bueno, igual lorregu da, besan mejoren gaela, edo betu gaela, eta? Zoze, bai, Bueno, mejoratu dugu, izkatxuet. Bueno, gozek mejoratu enlik ez, eta beti iten dugu guk. Berrikuntzak. Bai, berrikuntzak, bai. Ze, egin duguz, bai ez ja kartan eta zedan, eta bai obrak. Obrak ere bai. Beti hau zerbait egiten, beti aurrera, hori da. Bestetara, atzeratu iten zara, eta bizizen beti aurrera jomila. Zu pentsatu, oan parrilan gaude, txuleta egiten, txuleta urte askoan egiten da, modu berdinen esango genuke, baina lehenu ditugu kokotxak, zartagi berezia izan da, aurreko egunean ere beste untzi desberdin bat erabili ginen angulak egiteko, eta tresna guzti horiek dira berrikuntzan sartzen dianak, ez da? Berrikuntzak guk egin duguz, parria egin dugu, danetaikoa. Eten dugu sopa de bai, sopa la brasa. Baina nola egin, sopa egin dago berotu? Ez. Baina ez dugu zango dana. Dana ezin leke zan. Baina, bueno, guk ete dunera, arrain sopari, parrillako aroma eta guztotxoa eman, ezta? Barazkiak eta egiten dianean hor, zea, ugitxe sopa joakin, hori dana parrilla nola erregozi bezala? Claro, lehenengo egiten da elementu guztiak egiten dira parrillan, eta ja arek urekin ja... Eta gero dana bat. Baina hori dana fondeatut hori dana ezaten dana? Dana. Eta gero egiten dune, guarrin zinu moduan bai, horrepe parrillan egiten dugu, eta orduen, bueno, rapetxo egiten moduzu, edo txirldek, edo bestea, eta... Bai, ikusten duzu, eta guzti hau dana, non eta baserri maitean. Hiru ubebikoitza, baserri maitea... .com. Hori da, hortzen sartu, klikatu, argazki guztiak horri dituzue baitare, eta beira. Egingo izki dute, guztira 10 plater izango dira, azte guzti hontan. Eta adibidez arraizopa kontatu bakarrik egin dezue. Bai. Hori da, bitu zenba gauza dituzten han bertan. Bertan jundar da. Bai, platera zeko guz, brazan egiten duzen nadeko guz, amarra maoz plater. Bai. Eta erortik kanpora bai, segun ze fetxatan. Bai, eiza adibidez. Garaiontan eizare bai, ezta? Hori da. Zarki ba, bueno, hau martzen etxiko dugu, eta egingo dugu kroketa. Kroketa egingo dugu. Bitxo atarriko dugu, eta epini... Hau utziko da metxen pakian, eta kontrolatzen, baina hortzen, bai. Hori da, bai. Eta bitartien kroketa ingo dugu. Bale, eta kroketa inbarta hementxen baita, ez da? Hori da, hementxen aldamenian, hori da. Zartagi berezi bat, hori da, hementxen, beira, tramankulo berezia hementxen jarriko naiz ni. Claro, hau da berrikuntzetako bat, adibidez. Hori da. Hemen kroketa. Da bolillo pixka bat. Bolillo pixka bat baitaren, hori da. Ontsen karriko de bolillo pixkat. Eta bueno, hori da. Garkin. Eta mitxo gurari. Hori da. Eta mingo dugu. Eta bain, itxiko gu, apurtxu bat egiten, ez da? Hori da. Buelta-bueltaka. Bai, erre arte. Hori da. Lortuko dugu barrukoa gordinika, baina berua, hori da importante, eta gero kanpo aldetikan kurruskatuta. Bai, hori da. Ba, egon gobea, hemendik berala gatoz. 5 minutu, listo, bueltatzen geha. Horretara, hau nintxoa gongo da, eta ontsuretak ondino beste 5-6 minutu dugu. Erraz, hori da. Ba, gatoz. Bueno, hortzen, kolori eman diozu, pixka bat. Bai, jak. Buelta eta buelta. Bai, listo, ja hau ingi dau. Hau ja emplatatu. Hemen txiribili da, hori bat eta bestea, alderdi guztietatik egiteko aukeran, bat eta beste hola moitu. Eta listo. Eta listo, zuetzeko ondo. Enplata ingo. Bai, txubeta beste pixkat hemen? Bai, beste minutu txubeta. Bai, zuk elditu hemen, txubeta zaitzen. Ba, ederto. Erki ba. Bai. Bale ba? Ederto. Orduan, enplata ingo. Enplatatu. Kolore apurtxu bete moteko. Dekugu hemen
piper berdien hori jue. Bai. Mogutxagu holan... Hori da. Eta hori da igual, pentsatze termomizioan egingo zenuela, Bai. piper berdia, oli joa bota, gaz pixkat, eta listo. Eta hor txenoki... Gatzik ez dugu botaten, baina, bueno... Piperrek ematen diolako bere grazio hori, ez da? Berak, ez dugu bihar. Ez du bihar. Da honen piperrati ez haulen, oin zelan gelditzen diz, piper gorriziek, jaskenien gelditzen dizenak txikilo bati ez. Bai. Da, joguz frigidu, eta gero konfitamen joguz... Oliotan. Ez bai, azarratuen joguz... Albazio. Albazio joguz. Hori da. Da, joguz laban, da eukidoguz ordu erdi bueltan. Hori da. Plastikoan bertan sartuta labien eginda, ez da? Bai, hori joa portu bateaz. Hori da. Eta bertako piperrak dira? Bai, klaro. Bai, Bai. Urdaibaikoak? Honetiz, Alexian eman hortukoak. Ah, beira. Bai. Eta beramen izena nola da? Rosi. Rosi, hemendik muixo handi bat, eta aber piperra nolakoa dauden. Emango dioguk bizteguen. Da, orduen, emingo gu hau azpizien, da gero kroketi emingo gu ganien. Batzen gainean? Bai. Ia apurtzen ez bada? Entuzen, Hori da. Hortxe, eta hori esko. Presentazio behinek, ondo dotoria, Platera behar, bai, Bai, Baina, bueno, barrikoak itxura guna, ez da? Da, modu bet, haulan okeli ez dakizun zein beragaz, aprobetxetako. Ba, zati txikilekin ikusi nolako kroketa dotoria egin duen. Eta goxua, pentsatzen dut baietz. Eta orain, hau dazatu baino neotio, txuleta... Ia, zer duen txuletia. Listo, itxura honakin, Hemen txuleta ederra, Hori, Hori da. Bueno. Itxura, razilloa, ederra, hori da. Koipetsua. Hori. Hau koipe horia. Bai. Hau ganau handia beti ukiten dugu segun ze janaria dekon. Hori da. Hor nabarmentzen da kolorian, ez da? Horretara bai. Hori da. Hora, guk kiloko txuleta jaten behar badu, Bizkaitarra bai kilota laren dukua. Hau batentzako, Bai, zea batentzako. Bai, guk hau hasi honerekin eta gero beste baterekin eta bai, horretara normalian. Bueno. Txuleti garbi-garbi eta aten dugu, ez dugu... Garbi-garbi. Bai, koiperik eta guztiek kanpora. Hori danak kenduta. Eta ezurrare kendu iten aldiozue? Ez. Horiko txupatzeko bai, ez da? Hombre, geroko. Claro. Hola, ia zatituta. Egin ezan da nire aukeran, hola xe gustatzen, txuleta hola zatituta, eta ezkio, arraxio jaten da, ez da? Bai, terreza hori egizta. Hori da. Hori da. Artista bat inda zabe, Bai, klaro. Bai. Hori gaina beste egun batean kontatuko izugu, Baina futbolista izan dakoa. Bai. Hori da. Baina hori utzi dugu, beste... Beste momentarraka. Aztazkena, osteguna, ez dakit nola da, baina, bueno, guan, sukaldari eta hosteli munduan sartuta, baina... Urte asko. Urte asko dara matzazu, izan, sukaldari munduan. Larutaz, hogeita... hogeita... Zazpi? Hogeita sei urte. Hori da. Ba, futbolista izan dagoa. Bai, nire... Ez dana kontatu hori beste programata dago. Lerto, bai. Gaur aige esaten... Bueno, nira mama bai. Eta nira aita bai. Bizek izan ziren sukaldariak, bai. Baita ere. Bai. Zaletasuna hortikan. Bai. Hori da. Baina, bueno, pixkenaka. Gaur txuleta eta kroketa. Txuleta eta kroketa. Eta hain akutxo etemingo gu. Bai. Gatza maldon. Hori da. Eta... Fabuloso, Bueno, gu... Bien. Ez pentsa txuleta guzu niretzako danikan, Partituko bat, bai. Hau dantzako, Hori da, dantzako. Baina, bueno, ni pentsatzen dut hor erdiko zati beharra bat hartuko dutela. Bai, ez da? Homorre, aukeratzen hasita. Además, hermoso ajan barik. Hori da. Ordu hau. Horretara. Baixen, orduan txuleta, Hemetxen, kroketa. Hori da. Gaur ikusten da zelan gauze desberdinek egiten dizen
Zer maitean. Bai, okela zati batean. Zati elez, danada... Hori da, bi joko eman dituzuela aragileak. Bat, txuleta abrazan egin da, buelta eta buelta esaten dena, eta beste zati esaten duna, naiz da hona izan, itxuzi horiekin, txikitu, eta kroketa moduan horixen egin. Hori da, bazkin ukituak izan, eta berehala astatu ditut, bai bat, eta bai bestia. Txale gala txikitu, arrautza gorringoa, piperrautza, gatza, piperbeltza, lima birrindua, eta foa txikitua gehitu. Osagai guztiak ondo nahaztu eta bildu. Baserriko ogi birrindutik pasa eta parrilan gorritu. Piper gorria eta piper berde emultzioarekin gozatu. Txuleta parrilan erre eta zatitu. Listo, tastatzeko prest. Aukeratuko eta izan dute bezala hemen erdiko zati hau, ezta? Ederto. Hoxe. Horregaz nahiko, ezta? Horatzeko. Edo bitxo bajango duzu. Bueno, ez baina, ni uste, gero, beste zati bat ere bai. Peininezkeo, horrela. Bai. Horrelako galanta. Zer, gozo dago? Badaka zaboria eta mantekila bezala guztu iten da. Bai, ez da. Bai, beste zati txiki bat. Ba, bueno, ematen du gordina daola, baina badaka bere temperatura, ondo, perfecto. Donostiko aizia dire zonik. Eixiek bai, zu eharki zabe gaur Donostian. Baita gure gaur, Bizkaiko produktu hauek jaten eta dastatzen. Horretara. Fabuloso. Garra. Oan kroketa. Kroketa. Bai, zuek zati txikienak ere aprobetxatu egiten duzu. Dana aprobetxatzen da. Dana aprobetxatzen zuen. Ez que joneko zatzen ez teko horretan. Hori da. Nola? Hoi, ulertzen Bizkaitarra ego behire. Ez otelako bretan dino ostantzien. Espagoten aprobetxaten ondo. Hori da. Haure ziaro berezila, Bai? Eta lima nola zamatzen den, Pizka bat aiezu, eman dinez freskura bat, sentitzen da zeituan, piperrautzakin da horrela, eta ogi xigortuakin, buelta eta buelta, autentikoa, Eta piperra, roxiren piperrak ere laguntzen dio, Bai. Hori da. Aizue, fabuloso, gaurkoa, primerakua. Hori da. Ze ondo pasadun alkarrekin, ez da? Fenomeno. Baina bihar berriz hemen, Berriz eta bider, eta etor bider bada... Hori da, nola da, asteazkena? Asteazkena... Eguestena, ostoguna... Eta bariku, Hori da, guretzako zailak ikasteko orduan. Bai, zoin ape, hori da. Haizu, telefonua ezan, errezerbak egiteko. Bai, Bazarriko telefonua da, bederatzi lau, 6-2-5, 3-4, utz 8. Hori da, zura zain, naiz da konfunditu, hemen txen behian, epiniko dugu bazpane, ondo apuntatzeko. Horretara, deitu asko, oza, ez egin nikera. No, kapazitatea kaso, ondila, Ondia, eta ademaz dan lantzeko... Eskontzak, zilarrezko estaiak, urrezkuak, denak ospatzeko, batailuak ere bai, dana. Dekoguz, ademaz, baserri handia eta... Bai. Eta ero algo koape direz oso handia dekoguz, oso zibie... metro jardin moduan jantzita, eta, bueno... Eta terrazare bai, utzi dezagun kontu batzuk biharko eta etziko. Hori da. Vale, bueno. Ez que orain dikan ere alkarrekin beste hiru egun, ederto. Hori da. Gaurko zaioa amaitu dugu. Hori da, baina bitu zenba kontu biharko. Hori da, bihar arte, ondo izan. Imaginatu etorkizuneko etxea. Etxe adimenduna. Konforterako diseinaturiko etxea.